Ariketa honetan, osagai elektriko berri bat erabiliko dugu, lau hankako botoia. Aldi bereko hankak beren artean konektatuta daude, baina botoia sakatu gabe dagoenean, bi aldeak konektatu gabe daude. Botoia sakatzean, bi aldeak konektatzen dira, eta elektrizitatea alde batetik bestera igaro daiteke. Jarraian, egin beharreko pausuak azalduko ditugu. Aurreko ariketan ikasi dugun bezala, erresistentzia batez eta LED batez osatutako zirkuitu bat osatuko dugu, 13 eta ground pinak erabiliz. Botoia prototipo plakaren erdian jarriko dugu, alde berdineko hankak prototipo plakaren alde berean jarriz. RR kable bat erabiliz, 5 voltioko pina eta botoia lotuko ditugu. Botoiaren hanka dagoen errenkadako edozein zulotan konektatu dezakegu. 10 kilo ohmneko erresistentzia bat konektatuko dugu botoiaren beste hanka dagoen errenkadako edozein zulotan. 5 voltioko kableak eta erresistentziak botoiaren alde berean egon behar dute. Erresistentziaren beste hanka beste zulo batean sartuko dugu. Erresistentziaren bigarren hanka dagoen errenkadako edozein zulotan RR kable bat konektatuko dugu, eta kablearen beste muturra, lurra edo ground pinean konektatuko dugu. Beste RR kable batekin erresistentzia konektatuta dagoen errenkada berdineko, baina beste aldeko edozein zulo eta 12. Pina konektatuko ditugu. Irakurketa digitala blokea berria da. Pin baten egoera irakurtzen du. Hau da, pin horretan korronte elektrikorik dagoen ala ez. Hau da programak egiten duena hitzez azalduta. Bandera klikatzean beti begizta bat hasten da. Begizta horretan programak behin eta berriz begiratzen du 10. Pinaren egoera. Botoia pin horretara konektatuta dago. Korronte elektrikoa badago, hau da, botoia sakatuta badago, LEDa konektatuta dagoen 13. Pinera elektrizitatea bidaltzeko agintzen du, LEDa piztuz. Bestela, 13. Pineko korrontea mozten du, LEDa itzaliz. Orain, ikasi duzuena praktikan jartzeko ordua iritsi da. Lehenengo erronka honakoa da. Botoia sakatzean argiak keinuak egitea lortu behar duzue. Bigarrengo erronka. Botoi bat sakatzean argia piztu eta biak batera sakatzean itzaltzea lortu behar duzue.